Kaixo, Koldo naiz, eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Gaur, irailaren 18 da, edo irailaren 18an gaude. Baina ezin dut esan ordea, gaur irailak 18 da, edo gaur irailak 18an gaude. Zergatik, irailak, egitura horrek, ergatibo marka daukalako, eta 18 bere objektua dauda. Zenbat egun ditu irailak gaur. Irailak 18 egun ditu. Hori da, egitura horren jatorri sintaktikoa. Eta beraz ezin zaio atzean inolako atzizkirik ipini. Atzizkiren bat ipini baldin bazaio beste egitura erabili behar da, hau da genitiboa erabiltzen duena. Irailaren 18 da, irailaren 18an gaude, irailaren 18tik irailaren 25 bitartean egongo naiz oporretan. Hoiek dira erabili daitezkenak. Bestea, irailak 18 bere horretan utzi behar da, eta adibidez erabili daiteke zerrenda batean, esateko egun horretan zer egingo den. Irailak 18 eta azpian ipintzen dira egitarauko ekintzak, adibidez jai egitarau batean. Hortaz, gogoratu, irailak 18an, edo irailak 18tik aurrera, hoiek guztiak gaizki daude. Bakarrik genitiboarekin erabili daiteke horrelako kasuetan. Hori da erabilera zuzena. Ondo izan.